Bueno, kaixo eta egun on danori, ongi etorri gaurko Abadiñoko etxebizitza planaren aurkezpen honetara. Eta gure artean daukagu Ander Sangitu, bera da Edificat kooperatibako arkitektoa. Prozesu honetan bueno, Abadiñoko udala lagunduko duena. Eta bueno, badaukagu Edurne Maguregi alkate ordea eta ni neu Abadiñoko alkatea. Eta ba, bueno, bistan da, Abadiñon eta oro har, bueno, Euskal Herrian ere bai, etxebizitzaren gaia dela, bueno, ba, herritarrak kezka gehien daukaten gai horietako bat. Abadiñon zehazki, ba, udalak egin zuen inkestan argi adierazi zuten, abadiñarren %23,6k, ba, beraien aburuz, etxebizitza zela abadiñarrentzako, bueno, ba, kezka iturri nagusiena. Eta gero maila pertsonalean galdetuta, pues, %16,2ak, ba, zeukan pertzepzio hori, ezta? Maila pertsonalean beraientzako, ba, etxebizitza zela, ba, gairik eta, bueno, ba, buruko min gehien ematen ziena, ezta? Decía que, bueno, en Abadiño, al igual que en muchos otros pueblos, se ha constatado a través de la encuesta municipal que la vivienda es uno de los problemas principales según la ciudadanía. Concretamente, el 23,6% de las personas encuestadas, así lo ratificaron, y luego a nivel personal, pues lo vivían así el 16,2%, no? Orduan, bueno, esan beharra daukagu legegintzaldi honetan garrantzi handia eman diogula etxebizitzaren gaia lantzeari, eta hasiera hasieratik, lehenengo egin genuena izan zen diagnosi bat ikusteko zein zen egoera Abadiñon, ezta? Orduan egin zen, bueno, Abadiñoko metabolismo demografikoaren diagnosi hori, aurkezpena bai egin genuen bere momentuan, eta bertatik, bueno, eratortzen dira hainbat ondorio, eta, bueno, nola, nagusiki nabarmentzekoak izan daitezkenak, ba, 419 pertsona daudela, Etxebiden izena emanda, osea, Abadiñon, etxebizitza bat izateko. Aldi berean, 429 etxebizitza huts daudela gure herrian. Eta, bueno, beste datu esanguratsu batzuk dira alokairuaren prezioaren eboluzioa 2016tik 2024ra, %17,2 igo da, eta gaur egun alokairuaren bataz besteko prezioa 640 eurokoa da. Eta salmentari dagokionez, 2016tik 2024ko periodo horretan ere bai, bueno, %23ko igoera izan du. Gaur egun hemen metro karratua ordaintzen da 2571 eurotan gutxi gora behera, ezta? Bueno, orduan, eszenatoki horren aurrean, Abadiñoko udalak, legegintzaldi honetan hartu izan ditu erabaki desberdinak, eta horien artean daukagu, ba, bueno, ordenantza bat aprobatu genuela, Abadiñoko udalerriko zenbait lokaletan, eta baldintza konkretu batzuk zituzten lokaletan, pues, bueno, ba, etxebizitza bilakatzeko ordenantza. Baita ere, gogoratu behar dugu, 1989tik berritu gabe daukagun APOA, lantzen ari garela, hasierako onarpena egin genuen lehengo urteko ekainean, eta horren arabera, hemendik eta epe ertain luze baterako epean, ba, 684 etxebizitza egitea ahalbideratuko du APO honek, eta horietatik %55, babestutako etxebizitzak izango dira. Gainera APOaren bertan ere bai, kontutan hartzen da, bueno, ba, baserri gunetan badago hor, bueno, ba, bilakaera demografiko bat, ba, gero eta jende gutxiago bizi dela baserri eremuetan, eta, bueno, ba, gaur egungo garaietara egokitzeko, legeak baimentzen duen maksimotara joan gara, eta orduan, baserriak 4 etxe bizitzara artetan, banatzeko aukera bai jasotzen dugu APOan. Gogoratu behar dugu baita ere, ba, bueno, ba, berriki nola, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin, ba, izandako lanketaren ondorio bezala, ba, hitzarmena adostu genuela, eta horren arabera, ba, 84 etxebizitza publiko egingo dira, alokairukoak izango direnak, muntzadatzen. Eta baita ere, no, badaukagu ordenantza bat, alokairurako diru laguntzak zehazten dituena, ari gara buru belarri bai horren lanketan, ikusten dugulako, pues, eraginkorragoa izan beharko litzateke da, diru laguntza horren ordenantza. Eta, bueno, ba, ikusten da, hainbat eta hainbat ildo jarri ditugula martxan, baina, ba, bueno, nahi dugu honetan sakondu, ezta? Eta orduan, bueno, Edurnek emango ditu azalpenak ere bai, Eta ondoren, bueno, Anderrekin jarraituko dugu etxebizitza planaren azalpenarekin. Egun on guztioi. Bueno, pues como bien ha señalado Mikel, una de las principales preocupaciones de nuestra ciudadanía en Abadiño, pues es la vivienda. Y por ello, desde el inicio de la legislatura, entendimos que no podíamos actuar con medidas aisladas, sino que necesitábamos también un diagnóstico riguroso y una planificación, ¿no?, estructural en este sentido. Con este objetivo, el Ayuntamiento de Abadiño encargó un estudio de metabolismo demográfico que nos ha permitido también, pues, tener un análisis en profundidad de la evolución de la población, de los hogares y del mercado residencial también en el municipio. En materia de datos, ¿no?, como mercado residencial, pues entre el 2016 y el 2023 el alquiler ha crecido en un 17,2 y yo creo que en los últimos años, pues también hemos visto que ha seguido en aumento. El precio medio del alquiler también está en torno a los 640 euros mensuales y en los últimos años también es un alquiler que va al alza. En cuanto a la compra-venta, el precio de venta ha aumentado aproximadamente de un 23% desde el 2016 y también el incremento, como decimos, en los últimos ejercicios. Estos datos confirman que el acceso a la vivienda es un reto real y creciente, ¿no? Y a partir de este diagnóstico, el ayuntamiento ha ido tomando medidas concretas. Por un lado, trabajamos con el nuevo Plan General de Ordenación Urbana, que a medio o largo plazo permitirá el desarrollo aproximadamente de unas 684 viviendas, de las cuales el 55% de ellas serán viviendas protegidas. Este dato es especialmente relevante porque garantiza un porcentaje significativo de vivienda con protección pública. Además, el nuevo planeamiento también permitirá la posibilidad de dividir caseríos hasta en 4 viviendas, algo que hasta ahora, pues, no está contemplado. Y también una ordenación más flexible y adaptada a la realidad actual del municipio. También hemos impulsado una ordenanza que permite transformar locales en vivienda con el objetivo de aumentar la oferta residencial sin necesidad de ocupar nuevo suelo. Y, por otra parte, también hemos revisado la ordenanza de ayudas al alquiler, ya que hemos detectado que el modelo actual necesita mejoras para ser más eficaz y responder mejor a las necesidades reales. Por eso entendemos que este plan de vivienda también nos va a ayudar en este proceso. Además, hace pocos días, como bien conocéis, el Ayuntamiento y el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco redactaron un convenio para la construcción de 84 viviendas de alquiler social en las parcelas que tenemos en Mucharaz. Este es un paso muy importante porque supone ampliar de manera concreta el parque público de alquiler social en el municipio. Y ahora iniciamos la elaboración del Plan Municipal de Vivienda con el objetivo de dar respuesta integral, coordinada y realista a los principales retos detectados. Este plan se desarrollará siguiendo los ejes fundamentales de las prioridades que ha manifestado la ciudadanía y la dirección marcada por el diagnóstico profundo que ya del metabolismo demográfico que bien hicimos durante esta legislatura. No se trata solamente de construir vivienda, también se trata de ordenar, ¿no? Todo, coordinar nuestras políticas sociales, movilizar la vivienda también vacía, mejorar la accesibilidad también, revisar las ayudas y planificar a medio y largo plazo todo. En este marco, el Ayuntamiento ha organizado también una sesión abierta a la ciudadanía para presentar el proceso y recoger todas las aportaciones. Además, entendemos que estamos en una materia que es una materia compleja, ¿no?, la que estamos tratando, en la que intervienen múltiples agentes y también variables. Por ello, hemos contratado una empresa especializada que nos asesorará en la elaboración del plan de vivienda, garantizando rigor técnico y coherencia en nuestra estrategia, ¿no? En definitiva, creemos que la vivienda requiere un planteamiento integral, estructurado y coordinado. Y en este camino es el que hemos emprendido, ¿no?, en el que estamos. Bueno, eskerrik asko guztioi, y ahora le voy a ceder la palabra a Ander, que es el que nos va a dar, bueno, pues, más, nos va a perfilar, ¿no?, más exhaustivamente el plan de vivienda. Kaixo, Ander Zangitu naiz, Hiritik Ate kooperatibatik. Etxebizitza planan helburua hoi da, etxebizitza arloan dauden behar eta erronkak, erantzun bat emotea modu integral, koordinatu eta realista batean. Hortarako, urte hasieran hasi ginen lanean, eta prozesu honek 6 hilabeteko iraupena izango dau. Eta hortarako, bai garrantzitsua izango da prozesu hontan herritarren parte hartzea. Izan ere, etxebizitza plan honek Herritarren beharretan oinarrituko da, eta beti ere, ba, diagnostiko, osea, metabolismo demografikoaren diagnostikoak eman dituen ba, erronkei, ba, norabidean erantzuteko asmoz. Lau fasetan planteatu da prozesua, ba, aste honetan ja bigarren fasearen, ba, diagnostiko integratuarekin hasiko gara, eta hortarako aurkezpen saio bat eta lan dinamika bat egingo da asteazken hontan. Gerora, bai, galdetegi bat irekiko dala herritar guztiendako, eta horrekin bai osatuko dela ba, diagnostiko, metabolismo demografikoaren diagnostikoa eta herritarren beharrekin, ba, diagnostiko integratukoa edukiko dugu, ez? Gerora, hirugarren fasean ja bai, ba, udalean sortutako lan talde motor batekin, non, ba, alderdi politikoko eta tekniko ezberdinak egongo diren, bai, ba, lanean ariko garela etxebizitza planaren ardatzak eta ekintzak definitzen. Gerora, bai, herritarrekin beste saio ireki bat egingo da, ba, behar, osea, ekintza hauek, ba, definitzeko eta beraiek ere, ba, proposamenak egiteko, eta gero ja laugarren fasean, ba, bai izango zen, ba, etxebizitza plan honen elaborazioa eta etxebizitza mahaiaren eraketa. Bai, prozesu honek emaitza moduan edukiko dituelako, ba, etxebizitza plana eta etxebizitza mahaiaren eraketa. Gaztelaniaz. Vale, el plan de vivienda tiene como objetivo dar respuestas a las necesidades y retos que hay en materia de vivienda en un modo integral, coordinado y realista. Para ello nos basaremos en las necesidades de la ciudadanía, siempre fijándonos o en el eje o en el eje que nos ha planteado, la dirección que nos ha planteado el diagnóstico de metabolismo demográfico que ya se ha hecho, ¿no? Ahí sí se han visualizado diferentes retos que tiene el municipio, tanto como vivienda vacía, envejecimiento de la población, ayudas para rehabilitación, prestación para emancipación. Entonces, nos basaremos en las necesidades y para ello el primer paso que se hará será la presentación que haremos el miércoles, y en esa presentación, tanto explicar lo que será el plan de vivienda, se empezará a trabajar y a recoger las necesidades de la ciudadanía de Abadiño. El proceso se hará en cuatro fases. Empezamos a trabajar ya a principios de año y la segunda fase comenzará con esta presentación, y esto sí nos dará un diagnóstico integral y actualizado de las necesidades en tema de vivienda del municipio. Luego, en la tercera fase empezaremos a trabajar ya en las estrategias y las acciones concretas del plan de vivienda. Para ello se creará un grupo motor, tanto con personas técnicas del ayuntamiento y electos, y cuando tengamos el primer borrador o los primeros ejes, se hará una sesión de trabajo con la ciudadanía donde la ciudadanía podrá dar su opinión y dar propuestas concretas. Y al final de este proceso, tendremos un plan de vivienda que abarque las necesidades del municipio y que sea un elemento, o sea, un elemento para coordinar los diferentes agentes que hay en tema de vivienda y que sea lo más realista a las necesidades de la ciudadanía. Bale, ba, eskerrik asko, Ander. Eta, bueno, ba, hori, asteazken honetan gogoratu 6:30 daukagula lehen saio hau, Txanporta kulturetxean izango da, herritar guztiak daude gonbidatuta. Eta, bueno, ez dakit, zalantzarik edo galderarik edo dekozuen. Zuek, barkatu, igual ni ahaztu. 6 hileko epie Bai. bat, ez da. Bai.